Atetxo itxusia. Bazen behin, atama bat, bere atetxoak zuen ederrak izango ziren pentsatzen zuen. Politak izango dira, ederrak izango dira nire kumetxoa. Atetxoak hainbat egun bere izan zituzen arrauzatik ateratzeko. Azkenean, amak banan-banan irten ikusi zituen, oso bizkora zizitzaion bihotza eta opadaka oso prozesik bai zegoen. Marekin batera uretara sartu eta egirien hasi ziren denak txotxioka, oso ederrak ziren denak, zer polita familia batera ikustera. Baina azkena arrautza zuritik irten zena berezia zen, ez zen besteak bezalakoa, oso itxusia zen. Atetxoak poliki-poliki azten joan ziren, gero eta ederragoak eta indartxoagoak egin ziren, azkena ordea gero eta berezioa zen, bero lepoa luzegia zen, ahate ama kezkatuta zegoen eta triste jartzen zen begiratzen zion bakoitzean. Ahatetxo itxusia esaten zioten denek, anaiek ere erderiuz begiratzen zioten, ez baitzen beraiek bezalakoa. Ahate gaixoa oso triste zegoen, denek barre egiten zioten eta itxusia zela esaten zuten. Gau batean ahatetxo itxusia alde egitea erabaki zuen. Aspertuta zegoen denek bera barre egiten ziotela eta denak lo zeudela ies egin zuen. Lo egiteko leku ibili bili zen eta oitzaldean etxe bat aukeratu zuen ibai bazterrean. Neskatxe bat oiloi jaten ameten ari zen. Hantxe gelditu zen ahatetxoa, baina nere itxusia zela esaten zioten. Behin eta berriro oiloen jabeak eta neska hau galdetu zion. Ate itxusi hori joiei izan du da, ez da? Bai, esan zuen aitak. Hiru oiloen baino gehiago jaten du, han egin behar dugu. Atetxusia jamar. Niam, niam, niam. Esan zuten barrez. Egur hortan bertan, ibaian behera iesi joan zen. Inguru zingiratxu batera iritsi zen, eta han ezkutatu zen kanabera artean. Antxe igarri zuen negua, negu luze eta iluna. Baina iritsi zen udaberria, eta dena berdea jarri zen. Arratsalde guzkitxu batean, beltxara gatalde bat iritsi zen. Antzirara. Atetxoak ez zekien zer egin. Baina azkenean, haien gana joatea erabaki zuen. Betxalga polita zela uste zuten, eta orduan zarenak horrera esan zion. Inoiziko ez ditudan beltxarga derrena zara, zatoz gurekin gure erreia izango zara. Beltxarga derra palerik gabea izango da eintzinako erreia. Esan zuten denek, batera, negu luze hartan atetxo itxusia beltxarga eder bihurtu zen, eta orduz geroago zoriontsu biziz izan zen. Amaiera, orain galdera batzuk botako izkizuegu. Zer iruditu zaizue? Itxura norbait baztertzeko eskubidea ematen aldigu? Denak berdinak algara? Egileak, Julen, Xavier, ni David eta Mei. Kaixo.